això. Mi Ezequiel naiz. Amala urte ditut eta nire aitak abandonatu gintuenez, nire amarekin eta arreba mariarekin bizi naiz. Nire lagunekin batera lokal bat dute, eta bertan egoten gara gehienetan. Nire lagunak Ola, Etxe eta Leon dira. Denok institutu berdinerakoaz eta den horretan neskak besterik ez ditugu burua. Baina badugu bat konkretuki, Elena du izena, eta kurtso guztia beratzetik dabil. Enfin, batzuetan patetikoak garela pentsatzen dut, baina horrela gara. Ei, eta apustu bat egiten badugu, ean aurken batzen dion musu lehenengo neska bati. Hori da, hori da! Zei deia ona! Hori baitontakeria! Azken finean, zer atera daiteke gaizki?